Bueno, musika talde bat aukeratzekotan, dut taldea aukeratzen dut. Nire nabezarua fuerte markauzostan, irukote zienian, Xavier Strubel, gitarran, oso akorde esperimentalak eta sartzen, Galder baterixan eta Joseba Ponce, irukote zienian ni oso jarraitzaile nintzen eta kontzertu askotan ikusi nituen gaztetxetan, tabernan txikitan eta... Bueno, disko bat aukeratzekotan oso nekeza itxejat aukeratzea eta ekarri ditut hemen Imelda May, ekarri ditut Kitty Daisy and Lewis, Bidertzean, Stray Cats, eta Bidertzeanen Leidor Sessions aukeratzen dut. Oso diska kompletua, zuzeneko eta uste dut proiektu moduan, proiektu zabala zalako, ekoizpena eta oso landua, zuzenean grabatuta, eta gero ondo ekoiztuta, Gaztelupeko txak zigiluakin eta zeben, eta Tolosako Leidorren grabatuta, Fran Iturbe gitarretan, Ube Danaia, Carlos, eta oso gertukoak itxe jataz eta musika popa euskeraz lantzen eta asko guztu jaten. Bueno, kanto bat aukeratzekotan, gauza ondikan nekezagoa pentsatzen jat dela, asko dare, ez? Badago Imelda Mayen Joniko de Boom Boom, badago Kitty Daisy and Lewis egiten dabe berzinoa Going Up the Country, baina aukeratzen dut Stray Cats taldearen Rock This Town, abestexa. Rockabilixa, hola, letra zuzenakin eta zuzeneko kontzertu baten amaieran joteko abesti horietako bat, lotza barik eta indarrakin, rockabilixen barruan. Orduan, Rock This Town. Letra bat edo esaldi bat aukeratzekotan, igual ez naiz oso poetiko jartzen, baina asko gustatzen jat Neu Gorriaken ideiak zabaldu diskua eta kontzeptu hori, ez? Aizkorak zorroztu, ideiak zabaldu, hitz egin eta pixkate bosgorailu izan, ez? Eta sortzen ditugun gure sormen lanak eta zabalkunde emon eta ideia hori, ez? Azpimarratuko neban. Asko gustatu jaten erabezaruan eta markau izan dozte asko Fermin Muguruzak botatzen dituen esaldi honek eta netako oso inspiratzaileak dira. Musikari referenteak aipatzerakoan, esango neban funk musikan Maceo Parker, bere saxofoiakin, daukan groovagatik eta daukan musika estilo funk hori asko gustatzen jat, baina pixkat hona gerturatzen baldin bagoiaz, Joseba Tapia aipatuko neban, Trikiti Jole moduan, bera daukan esparru zabala gaitxik, porque jo izan dau bluesa, folka, trikitiakin esperimentatu, eta asko esperimentatuakoa. Baina, gerturatzen junda, Paul San Martin, pianuan be asko gustatzen jat, tekletan, eta bere kolaborazioak be talde desberdinekin, baina gelditzekotan batekin, Imelda Mayekin gelditzen naiz, bere bizitza sentimentala pixkat zelako indarra etaratzen daben hortik eta nola idazten daben, nola abesten daben eta zelako indarra daukan taldearekin aurre egiteko. Orduan Imelda Mayekin gelditzen naiz, musikari eta abeslari moduan. Etxian asko entzuten dugu Zedian. Lokalian, sormen lokalian garenean eta viniluan. Oin platuan lagadote Bob Dylanen budokan grabatutako zuzenea, viniloan entzuten dut. Baina gero bai kotxian eta bai lanian edo tailerrian garenean edo MP3an edo YouTubetik. Jotzeko lekuak aukeratzeak orduan, Azkaiter Pelosekin ematen ditugun kontzertuak ondo juteko, ez dago leku konkretu bat izan beharrik, baina bai pixkat errespetuz da maitatua sentzitea. Sekula ez dugu jo kontzertu bat, inork ez gaitxuna nahi ikusi hor jotzen, edo gu ez gajuten nahi ez dugun toki batera, orduan ondo sentitzeko lagun artean jotzea. Azken aldi honetan Bergarako seminarixo aretora juten asko eta gustora egoten izan. Ikuslegoak esaten dago askotan aulkiak desegokiak direla, batzutan aulkiak ez ziela egon beharko kontzertu hortan edo bai edo beste, baina seminarixo aretoan bertako teknikariekin eta bertako aretoan seminarixo aretoa aukeratzen duten gondan. Oroitzapen asko etortzen jat, nire bizitzako kontzertu aukeratzeak orduan, bago bat Bergarako Jam aretoan Zen Gerrilla jo zuenekoa, hor lagun kuadrien artean komentu ginen, han bizitzakoa ezekigula hitzez nola esplikau, eta orduan hori da bat, baina badago baita The Sidesmen taldiak,
Parisen jo zuenekoa, eta hori kontzertu oso berezia izan zen, ze nire neskalagunatani biso junginan ara, jakin gabe jotzen zutela, eta topatu genuen lurrian olako pontzatxo bat, musika festival baten zala eta pulseratxo bat sartzeko. Baina bi ginenez, ni sartu nintzen pulserakin, eta nire bikotia kasetari zala esan genion sarrerakoari, eta sartu ginen kasetari moduan, eta bukatu genuen Zaitzmentzeko Koko Taylorri elkarrizketa egiten, eta izan zen oso kontzertu berezisa. Baina, bueno, nuevo katezismon erosein kontzertu bebai izan like bizitzako kontzertu da. Bueno, nire lehenengo diskuak aipatzerako orduan baukat kutxun bat, Mikel Laboren kantak jasotzen daren Cherokee diskua. Bertan, Delirium Tremens, Tapia eta Leturia, Potxoka, Karkaxa, eta, Zutagarren bersiñoak asko gustatzen jaten. M.A.k, bebai tartia, Negu Gorriak. Baina, hau ez neban nire diruakin erosia, nire gurasoak erosituzten. Nik nire poltsikotik erosinan lehenengo diskua, Etxaiaken Presoak Soz, da. Akordatzen naiz hemen Etxaiaken Presoak Soz diskoan atzean kontaktu telefono pare badare, eta orduan ez eren mugikorrak eta fijoa die, eta akordatzen naiz deitu inebala etxetik, eta inigitok hartu zoztan, pentsatzen kontzertu baterako kontratatzeko zala, eta ez zan zoriontzeko, zelako disko politxa egin zuten, eta zema gustatzen jaten, nera benintzanean eron diskua etxien jarri, argixak hemen dago, eta salto batzuk itxiak kuartuan. Bueno, atzo arte erositxako azkenengo diskua Metallican azkena da, 72 Seasons, eta justo maiatzak bateko puentian aurretik, aste santuan, Biarritzen genden, oporraldixan, eta Biarritzeko argazki denda baten, disko denda baitxadan, olako lokal txiki baten erosin eban. Justo urten zan egunian. Apirila erdialdean urten zan, da apirila erdialdean Biarritzen erosin eban. Baina gaur justo hona etorri horretik, lankide batek esan dozta, bere semiak grupuakin disko berrixata da bezala, eta berai erosiotzat orduan, azkenengoa ez da Metallicana, baizik eta berandu baino lehen. Bergara, Antzuola eta Atxabalta tarteko hirukoteak grabatutako berandu baino lehen Utopian zein diskoa da, erosi duten azkena. Oindala pare bat ordu.